Hori Gernikan izan da, baina bertan gainera gaur beste ekimen bat ere izan da. Ongi etorri errefuxiatuak plataformak deituta gaur Euskal Herrikoen bat bazterretatik joandako milaka lagun batu dira errefuxiatui mezu bat luzatu nahian. Garazia jesta. Bai, Euskal Herria errefuxiatuen harrera herria dela azpimarratu dute egun guztian zehar hona Gernikara hurbildu diren milaka lagunek. Izan ere duela 80 urte bombek txikitutako hiria elkartasunaren erdigune bihurtu da gaur egun guztian zehar. Arratsaldean egindako ekitaldi nagusian mundu guztiko errefuxiatuek hartu dute parte eta gainera beraien egoera gogor salatzeaz gain gerraren kontrako hainbat mezu ere zabaldu dira hemen Gernikako enparantza honetan. Gainontzean kontzertuak eta ekitaldiak gaur hasi dira bai, baina bihar arte luzatuko dira. Izan ere gaurkoan behintzat Gernika txiki geratu da errefuxiatuen aldeko elkartasunaren eta berotasunaren aurrean. Milaka eta milaka pertsonaren mezua ozen entzunda Gernikara isilean iritsi diren arren, migratzaile eta errefuxiatuei ongi etorriak direla esan nahi diete. Eta bide batez, Euskal Herria babes herria eta nahi dugula giza eskubideak defendatzea. Martxaren buruan errefuxiatuak Gernikako kuadroko malkoekin euren herria behartuta uzteak ekartzen duen minaren ikur. Dejé detrás de mí a mi mujer y hija, que tenía entonces 1 año, en Alepo, la ciudad mártir. Eurentzat Euskal Herria babes herria izan dadin eskatu dute 15.000 pertsonak 77 udalerritatik oinez etorri dira horretarako. Orain 80 urte Gernikarrek kontra eragin behar izan zuten, bombardatzen ari ziren euren herria utzi. Pilarrek Frantziara ihes egin behar izan zuen. Eta inor esan zigun, ongi etorriak izan zaitezte. Orain arte, Euskadin errefuxiatuen alde egin den kontzentraziorik handiena izan da.